Bueno, eskerrik asko eta ongi etorriak. No os preocupéis porque va a ser una muy breve introducción. Lasai oso, sarrera laburra izango baita. Sartu zidatenak eta ikusi ditugunak. Y también bueno, gracias y bienvenidas a las... Eskerrik asko, ongi etorri emakumeen elkarteen ordezkariei eta kideei 2000 emakume profesionaletik gora ordezkatzen ditugu ikusentzunezko arlokoak guztiak eta eskerrik asko hemen dauden bestelako erakunde eta elkartei Madame Carregi bereziki eskerrak eman nahi dizkiogu, bera da Frantziako kontsul berria Bilbon eta baita ere Frantziako institutuaren zuzendaria. Merci, Madame Carré. Eskerrik asko eman nahi genien batez ere zinemaldian arlo honetan pentsamendu eta pentsamenduan eta eztabaidan arloan dagoen gurekin antolatzaile izan dugun Amaiari batez ere eskerrik asko Amaia. Este es un trabajo de todo un año de varias organizaciones. Hainbat urteko lana biltzen da hemen, ikusentzunezko munduan lan egiten du eta, txuleta begiratuko dute. Emakume asko, gara. Arlo honetan interesa dugunak eta asko gaude kezkatuta, gure lana azpimarratua izatearekin eta balioa aitortua izan dakioken ama, Andaluziako ikusentzunezkoen emakumeen elkartea, ama Murtziako emakumeen elkartea, Dones Cinema, País Valenciakoa, Dones Visuals, promotora de promotoras y mujeres cineastas de Cataluña, Asociación de Mujeres del Audiovisual y las Artes Escénicas del País Vasco, MEA, Asociación de Mujeres de la Industria de la Animación. Abusuen inguruan, emakumeek industrian sufritzen ditugun abusuen inguruan marra jarri edo hori azpimarratu. Y para ello hemos organizado esta mesa titulada Buenas prácticas para eta horretarako sexu, genero edo botereagatiko abusurik gabeko ikusentzunezkoetarako jardunbide egokiak maila dugu. Carla Bari Duran, abokatua, es abogada especializada en temas... Abokatua da eta espezializatuta dago emakumeen aurkako indarkerietan, Aina Jimeno. Del sindicato de actores y actrices en el tema de igualdad. Berdintasunerako AAPV sindikatuan dihardu, gero zehazki azalduko digu Maitane San Nikolas, intimitate koordinatzailea eta moderatzaile Virginia Jaue, damaren presidentea dena, eta gogoetarako deia egin nahi dugu. Protokolo batzuk eskatzen ditugu sektorean abusurik egon ez dadin. Besterik gabe, mainguru honi hasiera emango diogu eta esan ordubeteko kontu bat izango da, será más o menos una hora, y que si tenéis alguna duda después, si queréis... Zalantzari baldin baduzue, parte hartu nahi baduzue, atsegin handiz, izango duzue horretarako tartea hitza emango diogu. Hola, gracias por la presentación. Bueno. Kaixo, eskerrik asko aurkezpenagatik atsegin handia da, hemen egotea eta atsegin handia da, eztabaida foro hauek izatea damatik ere, aukera hau eman izana. Oso eskerroneko gaude aukera honengatik eta nik ere zinemaldiari eskerrak eman nahi dizkiot konpromisoagatik eta maila hauek antolatu izanagatik. Gaur mahai handi bat dugu gurekin eta lehen aipatu dugun bezala, zeri buruz hitz egingo dugu, gela honetan dagoen elefanteaz. Eta hasi aurretik barkatu, gaur gutxi hitz egingo dut mahaian ere, zarria benetan harrapatuta dudalako, baina bai gustatuko litzaidake da ibilbidetxo bat egitea, eta zuen profiletan barreena, zuen pixka bat hobeto ezagutzeko, eta hemen gaudenon jakin dezagun zergatik zaudeten honetan lan egiten, eta
Gure helburua zen mai praktiko bat izatea eta zuek nor zareten jakinda ulertuko dugu, ezta? Zergatik zaudeten hemen eta zergaten zareten hain gonbidatu aproposak. Eta, aztertuko dugu eta oso modu praktikoan landuko dugu gaia zuen ikuspegietatik, abiatuta, zuen ikuspegi praktikoetatik, ikusteko ea zer eszenariotara irits gaitezkeen, eta aurkeztu nahi zaituztet, bai? Hasiko naiz eta mendokat txuleta, barkatu. Maitane San Nicolás, aktorea eta intimitate koordinatzailea da, Rezaden lizentziaduna, eta baditu hainbat ikastaro akreditatu. Hori bere lanen artean, azpimarratzeko dira La Consagración de la Primavera, Fernando Francorenak, Edadie Duerma, Cristo y Rey, Montecristo, Los Farad, edo Sagrada Familia besteak beste. Gaur egun Principal Intimacy Professional programaren parte da, gura abiarazteko lanean ari da, eta bere jardun profesionaletik hitz egingo digu. Gure hurrengo gonbidatua, Carla Balda, Pompeu Fabra Unibertsitatean zuzenbidean lizentziaduna, eta berak lan egiten du genero indarkerien prebentzioan, segurtasun publikoan eta erreparazio politika publikoetan, horietan aditua da, eta benetan bere konpromisoa aldez aurretik eskertu nahiko nuke. Eta azkenik Ainhoa Jimeno, arte dramatikoan lizentziaduna da, bera ere Valentziako Esaden lizentziatu zen, bera ere aktorea da, dantzaria, eta bera, une honetan, lanean dihardu ere berdintasun idazkari gisa, Valentziako aktoren elkartean, eta Makinan Teatre, konpainiako zuzendaria ere bada, baina interesatzen zaigu ere bera zer nolako esperientzia izan duen protokolo horren prestaketan, ezta? Nola lan egin duten haien erkidegoan. Beraz, hau esan da eta aurkezpenak eginda, gustatuko litzaidake eskatzea balorazio bat, egoeraren balorazio bat. Non gaude? Non gaude eta nolakoa izan beharko litzateke gure ikuspegia. Benetan dimentsio apropos bat emateko gai honi. Aurrera. Egunon eta eskerrik asko. Lamentablemente no sé mucho. Egunon eta eskerrik asko. Zoritxarrez horiek dira euskaraz dakizkidan hitz gutxietako batzuk. Bueno, nosotras lo que hemos hecho en Cataluña, Guk Katalunian, Kataluniako Zinemaren Akademian, Donas Visualsekin, elkarlanean eta beste askoren elkarlanari esker, protokolaren prozesua egin dugu. Protokoloa bera oraindik idazten ari gara, baina ikusi genuen Katalunian atera ziren bi kasu horiek zirela eta el Glock Grauren Lleidako antzerki eskolako kasu horren arira ikusi genuen, kontatzen zigutela, ikusten genuen kontatzen zigutela, baina ez zekitela nora joan harago, ezta? Eta iruditu zitzaidan kasu horrekin oso argi geratzen zela, zerbait gehiago egin behar genuela, ezta? El Sostre Grokeko kasu hori ikusita. Eta ikusi genuen ere, ikuspegi gizatiar batetik, askotan biktimak geratzen zirela nolabaiteko armi-arma sare batean harrapatuta, ezta? Eta biktimak hor geratzen zirela, eta erasotzaileak babestu egiten zirela. Sozialki
hobeto gaude ezta, eta ari gara gero eta gehiago salatzenia hutsaren parean gendelako. Ez nuke esan nahiko beste sektoretan baino okerrago gaudenik, baina zer gertatzen da mendekotasun ekonomikoa eta laneko asko ere handiagoa dela. Eta hor behar genuen beste sare batzuk sortu babesa emateko biktima horiei. Berri eman ahal izan zezaten, hori ikusi bai genuen. Antidotoa eduki badaukagu, existitzen da. Doniaz azena, aipatu dut, donaz visuals, barkatu, baina baditugu ere donaz azena bezalakoak indartu egin behar ditugu. Dena den zailtasunak ez zirelako soilik protokolo argi baten falta, baizik eta informaltasuna zegoela eta horrela ezin zinela salaketa batera iritsi, ez da? Beraz, ez gaude beste sektoretan baino okerrago, gaizki gaude horien berri ematari dagokienez baino badugu antidotoa eta egingo duguna da protokoloaren prozesua formula bihurtu urrats gehiago eman ahal izateko. Sektoreko diagnostikoa egin genuenean, ikusi genuen emakume gehienek kasuen berri ematen zutela, gizon batzuek ikusitako kasu batzuen berri ematen zutela, baita ere beste gizon eskutidatik sufritutakoaren berri, baina bazegoela ere beldur handia kantzelazioaren kulturaren aurrean. Eta niri galdetzen ziatenean, esaten nien, aizu emango diozu dibe bat, eta esaten ziaten Woody Allen, baina gizon honek jarraitzen du filmak egiten, ez da? Beraz, ikusten genuen emakumeekin beldurra zela fisikoa, sexuala, oso ukigarria, oso erreala. Eta diagnostikoak gizonekin egiten genuenean, ikusten genuen beldur hori oso diluituta zegoela, ez da? Ez zela mundu errealean gertatzen, baizik eta ideien munduan, ez da? Beraz, protokoloaren prozesuarekin egin duguna da landu zer egin dezakezun, zer egiteko aukera dugun benetan. Protokoloa berritu egin beharko da, hori ere ezarrita daukagu, eta zuen bizipenetatik, O sea, ¿cómo ves ese panorama que retrata? zuen protokolo propioa duzuela ikusita, zer aurrera pauso ikusi dituzue protokoloa martxan jarri zenutenetik. Gracias por esta mesa de debate porque me parece Eskerrik asko, mahai inguru hau antolatzagatik. Oso beharrezkoa iruditzen zait, eta un miedo. Sabemos que es un problema real. erekin ados nago, badakigu benetako arazo bat dela sektorean, Cosas específicas. eta badakigu ere badaudela zehazki gai batzuk indar handiago dutenak, ez da? Adibidez, boterearen abusua, eta jakinda hau erreala dela, eta benetakoa dela, guk protokoloa sortu genuenean, ikusi genuen beharra zegoela, eta bagenekien sektorearen barruan, aktore askok, batez ere emakumezkoek, berriketan ari zirela, konturatu zirela, dene jasan zutela kasuren bat. Batzuk handiagoa, beste batzuk sotilagoa, baina beti egon direla. Eta esaten genuen aizu nola da posible, hau ez egotaino jasota. Eta horregatik, tematu ginen eta esan genuen protokolo bat behar dugu. Aún no lo sabíamos, pero lo dijimos. Podíamos hacer un protocolo y comentándolo nos decían. Eta esan genuen protokolo bat behar dugu. Eta esaten ziguten, hau ezin ezkoa da, egin behar dugu aurrena plan bat, eta... Trabajar en el plan de igualdad poco a poco, ¿no? Eta esan genuen, hasiko gara orduan berdintasun planean lanean, eta ni ere banaiz adepiko kide, Valentziako arte eszenikoen elkartean non enpresaburuak ere badauden, eta bazegon berdintasun aditu bat, eta esan ze baina derrigorrezkoa da, enpresa guztiek langile bakarra izan arren behar dute berdintasun protokolo bat. Eta txundituta geratu ginen, zirudien beste mundu batea zari ginela, eta esanien derrigorrezkoa da, 2007-tik. Eta orduan denek esan zuten, orduan egin beharko dugu, eta guztion adostasuna beharko dugu. Jendeak etzekielako nondik hasi ere, ez da, esan zuten, zein erabiliko dugu, ez dago erreferentziarik. Eta orduan esan nien, guazen adostera sindikatuarekin, eta esan ziaten, bale, ados,
Eta orduan sindikatutik hasi ginen protokolo bat egiteko lanean, oinarritu ginen Kataluniako gomendioetan eta barretan, Larta Teatrek adibidez bazuen, berdintasun plan bat, referentzia guztiak eskatu genituen, eta horrela hasi ginen gure planean lanean. Eta esan genuen, bueno, guai dago, baina esaten duzu, bueno, sexuagatiko edo sexu arrazoiengatiko protokolo bat eskatzen du, baina gero legea berak esaten du ezin dugula hitz egin sexuaz, baizik eta generoaz hitz egin behar dugula, ezta? Esan genuen, bueno, goazen bertsio eguneratuen hartzera, eta generoaz hitz egingo dugu, Europako esparruak generoaz hitz egin behar dela esaten duelako, eta esan genuen, bueno, ongi, baina hau motz geratzen zaigu, gure kasuan beharrezkoa da, botereak eragindako abusu hori sartzea gure sektorean, hori beti dagoelako mahai gainean tamalez. Eta horrela, esan genuen, bueno, agian ez digute onartuko, ez, sartu genuenean, hori pentsatzen duzu, bueno, agian ez digute onartuko, baina goazen jartzera, eta ea nola definitzen den, eta baldintza guztiak landu genituen, eta Valentzian nahiko erraza izan zen, elkarte gehienek sinatu egin zuten protokoloa. Lehenengo zirriborra egin genuen, irakurri zuten, bazuten zerbait, zehaztu nahi zutena, aldatu nahi zutena, eta hori ohikoa da edozen lanerako maitan, baina berehala prest egon ziren akordio batzuk egiteko eta adostasunetara heltzeko, eta hori bada gauza liluragarria, beti oztopoak aurkitzen ditugulako bidean, eta kasu honetan harrigarriki erraza izan zen akordio bat lortzea. Egia da ere, pina adibidez, zegoela borondatea, ez da, eta hor zer garrantzitsua den beti arduraduna den pertsona, lamaten atzean dagoen pertsona, nor dago erakunde baten atzean, ez da, Maria Ángeles Fayos dago, emakume bat, eta bera oso emakume borrokalaria da, gauzak aldatu nahi izan dituena beti, akademiarekin hitzen genuen, Teresa Bibian dago bertan, eta Rafa Boles ere egon zen negoziazioan, biek ere gauzak aldatu nahi zituzten, oso implikatuta egon izan dira beti, gero Zima etorri zen, eta esan genuen, bueno, Sara Basangeti, Giovanna, iritsi ziren, eta esan genuen zer garrantzitsua diren pertsonak, azkenean, ezin dugu ulertu hau lurreratzeko pertsona horiek gabe egin ahal izango dugunik. Oso garrantzitsua da gauzak mamitzeko, gauzak gauzatzeko pertsonen bultzada hori izatea. Eta bertan gonden pertsona guztiak onartzen genuen arazo bat dagoela. Eta beraz, gure erronka zen hori nola islatu paperean. Beraz, aurrera pauso handia izan zen guretzat, genituen tresnak, ez soilik zerbait larria gertatzen denean zer egin jakiteko, baizik eta prebenitzeko, eta agian kasuak garaiz eteteko, noski kasuak larria baldin badira, iritsiko gara, epaitegietara, baina Karlak esan bezala, gauza askorekin zer gertatzen da, beldur zarela, ez duzula salatu nahi, ez diozu inori minik egin nahi, ondorioen beldur, izaten zara, ez dakizu nola ikusiko duten, zure lankideek, zu kontatzea hau gertatu zaizula, zer izango naiz, ero hura, zera esan zuena, agian sentikorregia dena, hori errealitate bat delako, eta hori gertatzen zaigu, hori soilik aktorei, Jobanak, Zimakoak esaten duen bezala, sektore osoan gertatzen da. Ikusentzunezko ez ari gara, kultura sektoreaz ere, aipatu beharko genuke teknikariei, zuzendariei, produktorei, prozesu osoan gainera, soilik filmatzen den setean, ekoizpena hasten denetik, postprodukziora iritsi arte, prozesu osoan zehar pertsona askok hartzen dute parte, sektorea oso handia da. Eta beti esan ohi dut, filmatzen ari garenean dena da intentsitate handikoa, ez? Badirudi, hemen gaude, bilabete, ondoko lanean, buru belarri nekatuta gaude, eta dena interpretatu daiteke gaizki. Eta iruditzen zait, protokolau da zerbait gertatu denerako, baina ni beti esaten dut, honi gauza asko falta zaizkio. Hau gida bat da, eta oso arronago hau lortu dugulako, baina eranskinak behar ditu, jardunbide egokien kode zehatzak behar ditugu,
ikusentzunezko sektoreko prozesu guztietarako, zer egin filmatzean, zer egin antzerkietan, zer egin musika emanaldietan, eta prozesu horiek guztiak komunitatean landu behar ditugu. Azkenean, salaketa hor dagoelako, baina, eta egia da, uneko 8 hori gainditu behar dugula, gehiago salatu behar dela, baina prebentzioa eta prestakuntza eta horrelakoak ez gertatzea landu behar dugu. Ezin ditugu normalizatu abusu jokabideak eta hor esango nuke denok bide berean goazela eta horregatik iruditzen zait hain garrantzitsua topaketa hau elkarrekin lan egin dezakegulako jarduketa ildo komun batzuk adosteko. Bai, zer garrantzitsua ez, lurreratze hori ez, lurrera etortzea zurekin egotea ez, Maitane zehazki zuri galdetu nahi dizut, zure bizipenetan oinarrituta, zure lanean hain zuzen ere lurralde horietan aritzen zara ez, hain zuzen ere gatazka eremu horietara irits gaitezke. Zer esan dezakezuzuk? Nik ere eskerrak eman ditut, gonbidapenagatik eta baita ere hotxa emategatik nahiko berria den irudi honi. Ez zer da intimitatea koordinatzea. Bueno, gure irudia bada, horrez, lokatzetan egotea. Zaude, filmatzen ari diren lekuetan, set horietan eta hor ikusten dituzu, ez? Hierarkia horiek eta abar. Eta gu gaude hor bitartekaritza hori egiteko aktoreen artean, baina baita ere bertan gaudela ikusten ditugu dinamikak. Irudi hori ez arago doazenak. Beraz, gu arduratzen gara kudeatzea zein zuzen ere eszena horiek, non aktoreen zaurgarritasuna handiagoa den, sexu eszena daudelako, simulatuak, edo adingabeekin lan egiten delako, esposizio edo zaurgarritasun handia dagoenean horregoten garagu. Eta iruditzen zait gaur hemen nik batez ere ikasi egingo dudala, gure ogibidea oso berria delako azkar garatu da eta guri ere gauza askok ihes egiten digute. Batez ere nola jokatu eta ea jokatu beharko genukeen, ea zerbait egin beharko genukeen, ez da? Nik ere filmazio set horietan lan egiten dudalako. Eta hor gertatzen diren abusuak sexu izaerakoak dira, botere izaerakoak, eta gure lana batez ere bada, detekzio lan bat egitea, ez da? Gure helburua delako botere dinamika hori arintzea, komunikazio irekiago bat, lortzeko, komunikazioa zintzoagoa esateko, aktoreek ez esaten esan bai edo ezakit ez esan nahi dutenean. Nire frustrazioa zein da, askotan ez dugula lortzen, azken batean bitartekariak gara eta ez dugu beti lortzen, ez da? Komunikazioan beti haude bi alderdi, eta dena da jakina, ni bitartekaritza bat egin dezaket, hau beste modu batera egin dadin, eta batzutan ezezko bat jasotzen duzu. Eta agian ezezko hori ez da blokeo bat bezala, ez da? Hor, zailtasunak daude. Beraz, ni hor egoten naiz, setean, eta detektatu dezakegu ea ote dagoen ere abusuren bat setetik kanpo, eta askotan, eta hemen iruditzen zait interesgarriena badela benetan praktikaz hitz egitea. Nola eraman hori praktikara, nola aktibatu protokoloa, nola egin salaketa bat, zer egin dezakegu guk, ez? Hori da nire garrantzitsua edo interesgarria iruditzen zaidana. Eta gero inor jakin nahiko balu, zer egin daitekeen setean bertan abusurik egon ez dadin, hori da interesgarriena, ez? Osongi, Karla, hain zuzen ere honen Maitanek aipatu duen honen harira iruditzen zait hor dagoela benetako erronka, ez? Hori dela lortu behar duguna protokoloa badira jarduteko hildoak, aktibatuta daude eta funtzionatzen dute aipatu duzuen mailan, baina niretzat kezkagarriena da betetzeko derrigortasuna. Eta lehen aipatu dugu, eta betetzarekin lotutako zigorrak egotea. Beraz, nola lor genezake derrigortasuna, nola egin sistema derrigorrezkoa izatea, zeri heldu. Eta topaketa hau horri dagokionez erreferentziazkoa izan daiteke, jada honetan lanean ari garen elkarte hontzat, eta baita ere lotuta eta elkartuta dauden beste erakundeentzat, erakil guztientzat.
Eta gustatuko litzaidake hor posizionamendu bat egitea eta ikustea. Zeintzuk izan daitezkeen kakoak diren puntuak. Hau eta hau. Bueno, Virginia, uste dut bete-betean asmatu duzula, zain zuzen ere, hemen eta ni sektoretik kanpoko pertsona bat nintzen kontsumitzaile gisa nuen kontaktua, baina besterik ez. Eta kasu hauekin harremanetan jartzaren ondorioz, oso gertutik ezagutu ahal izan nuen panorama hau. Eta lan handia eginda dagoeneko, eta horrek ez alditzake esan dituzun eremu horiek guztiak, baina Donaz Visualsen ekimenak adibidez eta aspaldidanik detektatutako beharrari esker, ikusita zenbat emakume ari ziren biltzen gai honen inguruan, eta ikusita ere nola akademiatik bertatik apustu bat egin den protokolo bat egiteko, eta nola argi eduki dugun protokolo baten beharrak genuela, egindako elkarlanari esker, Luis Perezekin, Laia Ubiarekin egindako eta Neronek ere egindako diagnostiko horri esker, irudi poliedriko bat koordinatu ahal izan dugu, eta ikusi genuen hemen arrakalak itxi behar zirela, bai? Bazegoen materiala ies egin zezakeena, eta esan genuen nondik egin dezake ies material honek. Eta horretarako sektoreari temperatura hartu genion ikusteko noraino gintezkeen. Eta hor, iruditzen zait oso garrantzitsua dela, beharrezkoa dela protokolo bat existitzea, baina hemen arazoa da, balitekela hori zure protokoloa ez izatea, legea protokolo bat aipatzen duelako. Beraz hemen adostasunen kultura sortu behar genuen protokoloaz gain. Eta, pentsatu genuena izan zen interesgarriagoa zela protokolo bat egin beharrean prozesu bat abian jartzea. Ulertzeko ezin genuela inor atzean utzi, bestela ezingo genukelako aplikatu. Momentua iristen zenean izango litzateke, ezakit borondate onaren gutun bat izatea bezala, ez da esango genuke itzindariak izan gara, ezakit zer eta badakit zer, ez da? Izan ginelako aitzindaria, baina egingo genukena guztiz aplika ezina izango litzateke. Eta horregatik iruditu zitzaigun kontrasorgarria izango zela, gertatzen ari zen prozesurako. Beraz, horregatik hitz egin genuen sindikatuekin, ekoiztetxeekin, ikusteko noraino iristeko prest zeuden. Noski, hau ez delako, errudun argi bat dago eta behatzak horra seinalatuko du. Hitz egiten ari gara gure artean gertatzen diren eraso hori ez. Sektore bakoitzeko pertsona oro egon behar da prest aktibatzeko, naiz eta behatzak gugana bideratuta egon. Beraz, Kataluniako Generalitatearekin lortu genuen konpromiso bat egotea hau izan dadin sektorerako esparru protokoloa. Hau da, hautatuko dena, gure protokoloa, esparru protokolo gisa. Eta horrek zilegitasun bat ematen digu, sektorean ez daitezen egon bestelako protokolo batzuk edo egongo balira, baimenduak egon ez daitezen, ez delako egongo protokolo hori onartuta eta adostuta sektorean, baina gainera interesatzen zitzaigun zehapen gaitasuna izatea. Nik eduki dezaket oso protokolo polita eta zoragarria, baina pertsona batek esan dezake, nik ez dut inolako konpromisorik protokolo horrekin, beraz, arazo hori saiestu dugu, lortu dugu gehiengo horri esker. Eta gainera, zer garrantzitsua den protokolo honen independentzia bermea, pentsa ez da, edon hori seinalatzeko aukera egon daitekeenez, zer garrantzitsua den independenteak izatea gure funtzionamenduetan protokoloa aktibatu ahal izateko. Funtsezkoa da, eta berme hori izango ez bagenu, ezingo genuke, arma sare horretatik ihes egin ez da. Eta hortik aurrera izan dugu begirada bermatzaile bat, eta esango nuke maila moderatuan bada ere iraultzaile ere izan dela. Eta iruditzen zait, aukeren artean lortu ditugula maksimoen adostasun batzuk. Eta
urteak daramatzat protokoloak egiten. Eta beti esaten dut berdina egingo dugu protokolo bat, 5 urteren buruan hilda egongo dena, ez? Goazen jartza oso harri gogor bat, oso arresi indartsua eraikitzeko, eta etortzen direnak esan dizaguten, bueno, duela 5 urte egin zuten honek ez du inolako zentzurik. Baina, iruditzen zait dena den, garrantzitsua dela aplikagarria den zerbait egitea. Hori dela behar dugun zuhurtasuna eta eskaini behar dugun bermea. Askotan urratsak ematen ditugu korrika eta presaka, eta guk egin duguna izan da, patxada handiz emandako pausoak, ongi pentsatuak eman ditugu. Valentziako protokoloaren kasuan, esan duzu esparru arautzailea eraginkorra dela eta ikusten ari zaretela, benetan eraginkorra dela. Baina Karlak ere aipatu du adibidez, salaketa kopuruak oso baxuak direla, eta horrek beste gogoeta batera bideratzen gaitu, ezta? Eta badela aurkitza segurtasun esparru horiek, berme esparru horiek salaketak benetan egin ahal izateko. Karlak esan duenari buruz, urratsak emateari buruz, guk eman ditugu agian urrats handiagoak, ez? Momentu jakin batean urrats handiagoak eman genituen. Baina hala izan zen, Valentziako komunitatearen kasuan sektore osoa alerta egoera batean zegoelako. Eta hori oso garrantzitsua da, gaur hemen gertatzen ari dena bezala. Zer garrantzitsua den gai hau mahai gainean jartzea, hitz egitea, eztabaida zabaltzea. Zuek kasu publikoak zenituzten, ez da, guk ez genituen, eta zerbait egin genuen, benetako eztabaida sortzeko, ez da. Eta hor bakoitzak bere espazio soziala du, eta hori desberdina da, ez da, aldatu egiten da. Eta bazauden kasu oso garrantzitsuak, ez da, agerian jartzen zutenak hori landu behar zela, hori zuenean gertatu zen, guk Valentzian ez genuen izan miturik edo horrelakorik, eta esan genuen nola jarri hau mahai gainean. Eta batean lortu genuen protokolo aktibatzea eta elkarte guztia sinatzea. Hori urrats oso garrantzitsua izan zen, lan egiteko behar hori mahai gainean jartzeko. Eta zuk esan duzuna, ez, protokolo hau egin dugu, baina oraindik lan handia dugu egiteko. Eta berrikusi egin behar dugu oraindik ere. Eta norbaitek esaten badita izu, honek ez du islatzen egoera, esango du, bueno, guazen lan egitera, guazen hobetzen jarraitzera, baina badugu oinarri bat dagoeneko. Eta gainera sektorea alertan jartza lortu dugu. Izan ere, protokoloa argitaratu zenetik, kontsulta gehiago iritsi dira sindikatura, lehen ez genuen inolako kontsultari gai honi buruz. Beraz, iruditzen zait horrek esan nahi duela ari garela zerbait ondo egiten. Kasu batzuetan ez dakite gauzak nola egin ere, baina protokolo bat izatea, Karla, ez da soilik esatea, bueno, eskau, hau badago, baina ni beste hau erabiltzen dut, ez du protokolo bat baldin baduzu, derrigorrezkoa da ez soilik edukitza baizik eta ez hartzea. Eta ezarrita egoteko zu langile batekin egon zarenean eta laneko arriskuen ikastaroa egin dunean, kontratu eman diozunean, protokoloa eman behar diozu eta sinatu egin behar du jaso duela. Zuk enpresari gisa esaten baduzu ez, ni beste protokolo bat nuen. Esango zu, bai, eta pertsona honek nola du, non duzu langilearen sinadura, non duzu jaso izanaren sinadura. Beraz, hor esaten duzu, aizu, Valentzian benetan bazegoen interesa horrelako zerbait egiteko. Bazegoelako ez ezagutza maila handia, inorketzekien beharrezkoa zenik, eta orduan enpresa gehienek erabaki dute hau ez hartzea. Eta hori oso garrantzitsua da orain soilik aldaketak negoziatu behar direlako. Bai? Ez dugu negoziatu behar hau egin behar dugu, ea zer adosten dugun ez gehienek ez zutenez, elkarte gehienek ez zutenez, sinatu egin zuten hau, eta orduan aldatu beharreko bakarra bada, jada dagoena, jada onartuta dagoena aldatzea. Eta hori oso garrantzitsua da, ez garelako hasiko utxetik badakigu kaso gehiago agertuko direla, hau mahai gainean jarri ondoren aktoreak eta sektoreko jendeak deituko dizulako eta esango dizulako, aizu gertatu ze, baina ez diate eman protokoloa. Eta orduan esaten duzu, ez dizut eman protokoloa, bueno, ez dut legea betetzen, orduan horrek zigorra dakartza.
eta horre pixka bat alertan jartzen gaitu, ez? Eta pizten du gauzak ondo egiteko borondatea. Lehenengo urratsa ez dugu bete, ez dugu eman protokoloa, beraz goazen beste urratsa betetzera, ez da? Ahalik eta ondoen gainera. Gauzak ongi ebatzial izateko. Maitanele, zintzotasuna eta errealitatea aipatu dituzu, ez da? Baina zuk nolako errealitate mailarekin ikusten duzu aukera hori. Segurtasun esparru horiek adosteko aukera. Batez ere, errazteko guztiok egotea bizikidetzarako aukera ematen duen giro batean, bizikidetza organikoa edukia izan dezagun, eta salaketaren bidea eta beste bideak erabilia izan ditzagun. Bueno, irakurri dazu, pentsatzen ari nintzena, buru irakurri dazu. Bueno, berak esan duena da, ez da, industria alerta egoera jarri behar genuen, ez da? Eta nik, filmaketetan sartzen naizenean askotan mausintxazia polizia naizela, ez? Eta iruditzen zait hor, egon daitezkela oztopoak. Iruditzen zait protokoloak oso ongi daudela. Eta guk ere baditugu, ez da, gure protokoloak lan egiteko moduei buruz, nola lan egin koordinazioan, intimitatean, filmaketa setean, ala ez, ekoiztetxeak ez badu derrigortasun hori, nola lan egin dezakegu, zer dinamikekin, zer urrats jarraitu ditzakegu. Eta gu elkartetik ari gara horretan lanean eta beharra bultzatuta intimitate koordinatzaileok sortu dugu bide bat aurkitu ahal izateko, taldei prestakuntza emateko aukera bat. Nola jokatu jakin dezaten, ez da? Eta iruditzen zait, aukera badagoela esparru batzuk ezartzeko, marra batzuk, hildo batzuk ezartzeko. Baina honek tentsioa eta zurruntasuna eragiten ditu. Batzuek esaten dute, nik hasiko du, sinatuko protokoloa, nik ez dute ez zara egin, ez? Asko etortzen zaizkit, eta esatean, zu zertara etorri zara, ea batek gehiagi begiratzen duen jakitera, badago ez ezagutza maila handia, ez? Tentsioa sortzen da taldean. Eta esaten dutenean ez, ni dokumentua sinatu du, ni protokoloa sinatu dut, eskua garbi ditut, zer gertatzen da alerta egoeran gaudela, baina arazoa edo irtenbidea hemen ez da taldea alertan egotea. Iruditzen zait hor arazoa dela benetan dagoen beldur hori, ez? Beldur hori batez ere botere desoreken marka sotil hori desagerrarazteko, ez? Marka ia ikusi zein hori desagerrarazteko. Lehen egon gara honi buruz hitz egiten, oso sotila dira, ez soilik niri dagokidan ez, baizik eta guzti dagokigunez, ez? Botere abusua zari garelako ere, eta hori ikusten dugu, eta marka horiek gertatzen dira. Hor daude arrakala horiek, zuk aipatu dituzunak, eta hor bilatu behar dugu nola bete arrakala horiek iesgunak egon ez daitezen eta batez ere hitz egiteko beldurrik izan ez ezagun. Bai, Maitane, oso interesgarria iruditzen zait, eta zure baimenarekin, zuzen ere zure irudian oso interesgarria iruditzen zait, prebentzioa lantzen duelako, ez protokoloa da zerbait gertatuen erako. Baina intimitate koordinazioa iruditzen zait irudi ezin hobea dela prebentzioa lortzeko. Hau da, protokolora jotzeko beharrik ez izateko. Protokolo honetan badaude prebentzioarekin lotutako alderdi txiki batzuk, gauzak neurri izatera zaitezen, baina nik uste dut gauza badela, ekintzarako protokola eta bestetik badaudela jardunbide egokiak eta prebentzioa. Eranskin gisa jarriko nituzkeni protokolo horretan. Eta hor zure irudia oso interesgarria iruditzen zait, badagoelako prestakuntza bat, eta noski horrek ez lukela eragin behar tentsioarekin egotea, kontrakorako balio beharko liguke, lasai egoteko eta presio horik gabe egon ahal izateko. Nik entzun izan dut, lankide batzuk esan diate, bueno, ezingo zaitut besarkatu ere egin. Aizu barkatu,
esaten duzu, aizu, ni lanean ari naiz, hemen, nire lankideekin, eta ni ez nahi inorre, pixka bat erakundeen tono apaltzeko. Ni aktorea naiz, eta, bueno, sartu ginen saltxa honetan, lankideak babestu ahal izateko, baina esaten duzu, nik nahi dudana da, lasai egon. Ez da ez dudala besarkada bat nahi, ez du horrekin zer ikusirik, abusu bat egoteko ez da beharrezkoa, kontaktu fisikoa egotea. Gauza batek ez du zer ikusirik bestarekin egon daiteke, kontaktu fisikoa eta asmotxarri gabekoa izatea, ez da. Gauza bat, pixka bat zehaztu nahiko nuke. Koordinatzailearen irudia, lehen esan dudan bezala, badago setean gertatzen dena prebenitzeko, baina askotan abusuak gertatzen dira kanpo, guzer gara. Eszena hori egiten ari diren aktoreen adostasunaren babesleak, nolabait esaterren. Hortik kanpo gertatzen den guztirako ezin dugu ezer egin. Horregatik iruditzen zait interesgarria eztea. Prestakuntza egitea. Nik ikasi behar izan dut nola eduki harremanak aktoreekin, nola erabili lenguai bat kultura guztiak, errealitate guztia barneratzeko, inor ez adin sentitu ezer oso hitz jakin bat erabiltzen dugulako ez. Hau da, subjektibitatea existitzen da, diskriminazioari, akosoari, dagokionez ere, beraz, iruditzen zait, garrantzitsua dela, onartzea akatsak egin ditzakegula, eta ikustea kasu honetan nondik datozen abusu horiek. Nik setean ikusten badut, ez dela betetzen, edo hitz itxusiren bat esaten badu zuzendari batek, nik ikusi behar dut zer egin dezakedan, eta zer egin dezakedan lanaren kalitateari eragin gabe. Askotan gertatzen diren gauzak, inkontzienteki gertatzen direlako. Eta badakigu lanaldi luzat direla, ez da? 10 orduko filmak eta saioak izan ohi dira. Eta nire kezka bada, kasu hauek normalean ez direla setera mugatzen, ez da? Virginiaren baimenarekin, pixka bat kontrapuntua egiteko ikuspegi honetan. Iruditzen zait egin duguna ez dela tentsioa jartzea, ez da? Baizik eta tentsioan oren gainean dagoen aldatzea. Tentsioa bazegoelako, baina beti pertsona berek sentitzen zuten edo jasaten zuten. Beraz, hau ikusaraztea garrantzitsua iruditzen zait. Ez dugu problematika bat sartzen, egiten duguna da ikusgai jarri, kolektiboki ikus dezagun. Eta hori paradigma aldaketa bada. Ez da, orain jarri zarete horrela eta den lehen dena ondo zegoen. Ez. Bai, hori azpimarratu behar da, ez? Taldearen 80-90 barkatu, baina normalean gizonak izaten dira, eta badakigu lehen tentsioa beste modu batera banatzen zela, ez? Beraz, iruditzen zait, ikusten ari garela, gaur egungo gizartea, ogibide guztietara sartzen ari dela. Eta hau badela, adostasunaren, kulturaren ondorio bat berandu, baina izan dugunean, lortu dugu sartzea. Eta sexu indarkeria hitz egiten dugunean, ez gara hitz egiten ari akats kultural batez, baizik eta boterearen manifestazio batez. Botere modu bada, ez dago sexualitatean oinarrituta. Botenean oinarritzen da, eta horrek esan nahi du, kideen artean gerta daitekela, hierarkiaren arabera gerta daitekela, goiti bera, baina baita betik gora ere. Hemen generoa da horretarako gako bat. Beraz, hitz egiten dugunean bortxaketaren kulturaz hain zuzen ere normalizazioaz hitz egiten ari gara. Jokabide horien normalizazioaz. Eta sektoreko pertsonei egindako elkarrizketak irakurtzen ditugunean, eta esatunean, nik orain ez dakit, ez du pentsatu ere egin nahi, emakume bati musu bat eman dieza diokedan, edo ez, bizitza guztian egin dugu, eta ez da zer gertatu. Barkatu, eske bizitza guztian egon da gaizki hori, ez? Ez da gauza berria. Zigorkodeak esaten zuen, ez? 10 erreforma galdu dituzu zure bizitzan zehar, beti egon da gaizki. Zer aldatu da? Gizarteak egiten duen zigorra. Eta beti esaten dut gauza bera, ez? Eta iruditzen zait oso ongi
erakusten duela, ez? Nola gatazkak normalean erreserbatuetan ebazten ziren. Lehen baziren gune esklusiboak, baina orain badira baztertzaileak bazauden maskulinitate toksikoak horre ibiltzen zirenak eta geratu dira iraganean eta uste dute beraien egiteko moduak, beraien txantxak badirela privilegio bat, ez? Eta onargarria dela, beraiek egin dezaketela direnak direlako. Eta orain gizarte guztia dute begira eta esaten dute aizu zuze, aitzulotik atera zara. Hau ez da, erreserbatua eta aitzuloa da zuzen den lekua. Beraz, iruditzen zait hori dela paradigma aldaketa, eta iruditzen zait ere beste ideia bat ezabatu behar dugula. Hau ez da krisi eremu bat, ez da gauza ambiguo bat, ez da jakin ezin dezakegun zerbait, ez. Ikusten dugu botere hau gauzatza beti norabide bakarrekoa dela. Ambigua balitz, agian hor batak besteari egin ahal izango lioke. Ez, badaude marra batzuk oso argiak direnak, oso erraz ikusten direnak, eta gertatzen ari dena da erreakzio bat. Nahi dugun muga horiek errespetatzea. Eta hau esaten dut, kontakizun hori askotan ulertzen du, entzun izan dudalako, ez noski batzuetan giroa ambigua da, aizu barkatu. Ni baldin manago auzitegi batean, epaitegi batean, abokatu bat ez gerturatzen eta esaten dit, bueno, ospatzeko besarkada bat eta musu bat emango dizut. Hori ez da gertatzen epaitegi batean, sektorea ez da berezia. Dinamikak aldebiko baldin badira, zoragarri, baina ez badira, barkatu, baina gaizki dago, ez da? Eta iruditzen zait, hemen, ideia bat desagerrarazi behar dugula. Eta ideia hori da, emakumeek ez dutela behar babes hau. Iruditzen zait, gizarte honetan, cis gizona dira nahi duten egin dezaketenak. Eta hori, iruditzen zait, ezin dugula onartu. Eta gure protokoloa ez da soilik genero ikuspegia duen protokolo bat, bada intersekzionalitate ikuspegia duen protokolo bat, baudelako indarkeriak, abusuak, subjektuen identitateak direnak direlako gertatzen direnak. Eta iruditzen zait babesteko aizuzen ere ñabardura horietan ere sartu behar garela. Zomaimenarekin orain ikusle txanda emango diegu eta Maiaren deitzaileek ere benetan oso gogobetetasun maila handia izango genuke lortuko bagenu industria osoan eskuartzen duten eragileen artean konpromiso bat lortuko bagenu hemendik aurrera zero tolerantzia izateko. Hau da aurretik dugun bidea eta iruditzen zait deia izan behar dela hori, beste mugarri bat izateko, adibidez Malagan urrengo hitzorduan, hitz egin ahal izateko emandako aurrera pauso. Ez zuena da hitza. Bai, gauzatxo bat, Virginia. Nik esan nahi nuen lehenaztu zaidalako, eta oso garrantzitsua iruditu zait azpimarratzea. Lehen protokoloa hitz egin dugunean, beti esaten dugu protokoloa aplikatzen zaila izaten dela, adibidez, ekoiztetxeekin ari ginela, esaten zuten, hemen esaten du bi arduradun egon behar direla eta bi gara ekoiztetxeetan. Ekoiztetxean hori ohikoa da, ez, antzerki konpainietan, eta zer esango diaten nire kideak egin diola, osartzen dakarla eta esaten duzu, aizu, ez dizut esango, ez komunikatuko, eta hor, ateratzen da protokolaren beraren gatazka. Eta gu horretarako maila praktikoan lan egiten ari gara, eta iruditzen kasu guztietan beharrezkoa dela, kanpo bulego bat egon dadin, jazarpenaren aurka Espainian, erkidego mailan agian antolatu genezake, ez dakit, kasu asko egon daitezkelako, baina agian bi aditu egon litezke abokatu bat, aditua, eta gizarte langile bat bitartekaritza lan egiteko, akonpainamendua egiteko, zalantzak sortzen direnean. Zuk esan duzu askotan salaketak ez direla iristen, ez? Baina askotan ez dakizu keixa nola egin ere, ez dakizu norekin hitz egin behar duzu. Nola esango diot, ez? Lankide hau egiten ari dela. Beraz, bulego batera joan ahal izatea, eta bulego hori independentea izatea, ez izatea loturarik inolako elkarterekin,
eta bulego hori publikoa izango balitz, iruditzen zaigu aurrera pauso handia litzatekela eta gu horren alde borrokatzen ari gara. Orain ikuslei hitza emango diegu. Me ha parecido súper interesante, pero ha sido bastante teórico. Oso interesgarria iruditu zait, baina oso teorikoa iruditu zait. Gustatuko litzaidake hitz egitea biktimei buruz, ez baititu aipatu biktimei kosta egiten zaie biktima direla, onartza hitz egin biktimei, biktima gisa badakigu gure legeria patriarkala dela, badakigu biktima biktima izatu egiten direla prozesu osoan zehar, eta prozesua oso zaila izaten dela, prestatuta egon behar direla, abokatuekin, eta prest egon behar dira jakiteko bidea gogorra izako dela. Gustatuko litzaidake zuek haiekin hitz egitea onartu dezaten lehenik eta biktima direla eta bigarrenik laguntza izango dutela. Ni Sostregorokeko guztien laguna naiz eta garrantzitsua iruditzen zait biktima zuzenean hitz egitea, ez da, haiek sentitzen dutelako, bai, esparru teoriko oso ongi daudela, baina agian beraiek zerbait entzun beharko luketela, ez zaudete bakarrik, baina etorri eta egin hau ala bestea hitz egin biktimei buruz, mesedez, biktimei barkatu hitz egin. Le hablo a las víctimas, hablo con las víctimas. Biktimei hitz egiten diet, biktimekin hitz egiten dut, eta haien bozera maile lana ere egiten dugu publikoki hitza hartzerik ez dutenean. Eta asko eskatzen dizut, askotan eztabaida dagoelako nola izendatu biktimak. Oso garrantzitsua da hitza ateratzea. Biktima hitzik gabe ez delako existitzen erasotzailea, ez da existitzen arauastea, ez da existitzen delitua. Nik haiekin hitz egiten dudanean, mezu nagusia izaten da metamorfosia. Biktima izatetik bizirik atera den pertsona izatera iritsi zaitezke. Erasoa jasan duzunean, askotan uste dugulako etzarela osatuko, ez diozula buelta emango, eta hori da gezur bat. Iruditzen zait hori garrantzitsua dela, sektoreak badu opari bat eta badu bete behar bat. Eta bada biktimizazioaren beste errepresentazio bat erakustearena. Kulturalki ikasi dugunaren arabera, ikusten dugu sexu indarkeriaren irudikapenak oso muturrekoak izan direla. Eta zuri gertatzen zaizunean zerbait, hori ez denik esaten duzu. Hau ez da sexu indarkeria, ez? Gertatu zaidana, hainbeste min eragin didana, hainbeste ondo ez eragin didana, bada ala ez da. Beraz, hori oso garrantzitsua da, eta guk zuzeneko deiak egiten ditugu, gurekin harremanetan jar daitezen, eta konfidentzialki hitz egin diezaguten. Eta gure bermea da zuzen ere, psikologoarekin edo nirekin hitz egiten dutenean, guk ez dugula kontu emate prozesurik zabaltzen, ez diogula kontu emateko eskaerarik egiten akademiari baizik eta, beraiekin hitz egiten dugula eta horren berri ematen dugula kasu zehatzaren informaziorik argitara eman gabe. Baina mezua batez ere iruditzen zait, hori osatu zaitezkela, antidotoa badugula, erreala da, eta sororitate sareak aldatu egin dira, gizartean sare berriak ditugu, eta horren bagabiltza pultxo horretan ikusteko ea erantzun erreakzionarioak zer egiten duen. Etzango ote dugun hau, ala ez, botako ote dugun, ala ez. Eta iruditzen zait erabakigarria dela barne mailako prozesuetan eta prozesu judizialetan. Biktimak ez dira froga iturri, prozesuaren titularrak dira. Eta bizipenak iruditzen zait, horrelako bizipena edukitzeak laguntzen dizula osatzen. Ni biktimei esan nahiko nieke ez daudela bakarrik, eta zer esan nahi dut. Adibidez, proiektu hau aurrera ateratzen eta martxan jarri zen ezagutzen dituan aktore gehienek jasan izan dutelako, jazarpena edo abusua. Eta hitz egiten genuenean esaten genuen, hau gertatu zaigu eta gutako bat bera ere ez da biktima gisa sentitzen. Beraz, elkartzeak lagundu digu batez ere ikusteko emakume gehienok jasan dugula, abusuren bat, jazarpenen bat, batzuk larriagoak, beste batzuk arinagoak, eta ziurrenik hemen gauden emakumeon 90% jasango zuen jazarpen edo abusu kasuren bat. Eta kostatzen zaigu onartzea, kostatzen zaigu sentitzea biktimak garela.
Eta kostatzen zaigu, iruditzen zaigulako horrek jarriko gaitula posizio batean, zeinetan itxura emango dugun, ahula garela, edo ezakigula gure lana ongi egiten, edo agian pentsatuko dutela gaudela traumatizatuta, gertatu zitzaigunarekin, eta orduan ez garela gai izango lan egiteko. Eta zer garrantzitsua berak esaten duena, ez? Noski buelta mandia zaiokezula. Eta sororitate hori edukitzea Espainian ez dugu izan, Estatu Batuetako mitua bezalakorik, baina garrantzitsua eritzen zait, Virginiak esan duen bezala, zinemalditik ateratzea zero tolerantziaren konpromiso bat. Hau hemen ere gertatzen delako, eta gehienok jasan izan dugula, eta ikusi behar dugula, nola aurkitu mekanismoak, urrengo belaunaldiek horrelakorik jasateko beharrik izan ez dezaten. Iruditzen zait ez gaudela bakarrik eta askotan salatzea kostatzen bazaigua da bakarrik gaudelako, ez? Pentsatzen dugulako ez gaituztela serio hartuko eta gure kontu pribatua delako eta ez da ez zurea, ez nirea, gurea da eta hor sororitatea garrantzitsua da. Beste ekarpenen bat, gustatuko litzaidake kontatzea lehenengo pertsonan bizitako zerbait, ez? Intimitate koordinatzaileek herrialde anglosaxoietan jaso izan dugu prestakuntza. Eta gustatuko litzaidake hau besarkadaren kulturan sartzea, ez da? Beharrezkoa dela eta lehentasunezkoa dela kasu askotan. Eta ezerosotasun hori gertatzen da askotan biktimarengan, ez da? Ez duela onartzen, ez dugula onartzen, zergatik jasan behar dugun, ez? Ea lortzen dudan adieraztea. Nire aibez, kostatzen zait besarkada bat ematea bizitza guztian, esan dut bilbotarra naizelako, euskalduna naizelako, ez dituala nahi besarkadak, ez? Baina esan beharrean aizu begira, ni besarkatzen hautenean ez eroso sentitzen naiz, eta auketzen banauzu gehiegi, gaizki pasatzen dut. Nik Maitan esan Nikolasek, beraz, hor nik ikasi behar izan dut ezetz esaten, baina kultura honetan, besarkatzen ez baduzu, ranzio bat zara, ez? Beraz, hor guk tresna horiek erabiltzen ditugu, eta konplikatua da, eta aitortza bat egin behar dugu, gure adostasunena, gure mugena, ulertzeko, onartzeko, askotan ez baitakigu zergatik sentitzen garen ez eroso, eta batzuetan pentsatzen du gu garela arraroak garenak, eta hor zerbait hasten ari dela sentitzen dugu, ezta? Beraz, nik ikusten du gure irudiarekin dela eskripta, dela zuzendari laguntzailea, protokoloak egon ala ez, iruditzen zait, humanitatea dagoela horrez, eta ni beti egoten naiz oso prest, taldearekin konfiantza eremu hori eskaintzeko, eta inor geturatzen bazaizu eta galdetzen badizu, eroso zaudeala ez, edo sentitzen baduzu zerbait esan nahi dizutela, baina ez dutela esaten, acompañar a esa persona. Horri iruditzen zait, pertsona horri badiegula lagundu, akonpainatu, ulertu dezan, beren buak no dauden eta arrazoi duela, normala dela ez eroso sentitzea. Eta hor iruditzen zait, protokolo ez gain, pertsonari laguntzeko bide bat dagoela, ez da? Eta hor, aliatu bat, azkeneko hitzartzea esan diate jada denbora gainditzen ari garela. Egunon guztioi, nik galdetu nahiko nuke ea elkarteren batek planteatu duen derrigorrezkoa izatea ikarentzat, ikarentzat koordinazio irudi hori edukitza eko managerra eta eko runnerra, jada derrigorrezkoa dira, zergatik ez aidatzen hau intimitate koordinatzailearen irudira. Badakit, hau azkenean badela soilik talde artistikoari babesa ematen dion zerbait dela, baina agian urrats hori eman dezakegu maila praktikoan eta agian elkarteek hor presio egin dezakete hau derrigorrezkoa izan dadin.
Sí, si quieres hablo yo, como bien digo, esto estamos, bueno, Bai, nahi baduzunik neuk esango dizut elkartea orain sortu berri dugu presa horrekin ez, lotura hauek sortu ahal izateko eta irudi hau sortu ahal izateko babestu egin behar dituelako batetik produktoreak, baina baita ere plataformak haiek sustatu dutelako irudi hau proposatu zuten eta badakit une honetan plataforma batzuetan prestakuntza martxan jarri dutela, intimitate koordinatzaileak egon daitezen, eta gero sektoreak eta aktoreek ez dute erabili irudi hori, ez da, beraz, hori egia da. Ni beti esaten dut, gu gauzak ongi egitera gatoz, ez gatoz gauza gaizki egitera, ez gatoz zentsuratzera. Beraz, hor iruditzen zait gure lana, hor dagoela ere, ez da? Gure lana ez da lanaren jario batera goztea, eta horren beldur dira asko, eta horregatik askotan ez gaituzte kontratatzen. Beraz, borroka horretan gabiltza. No nos queda mucho más tiempo, el debate puede alargarse. Ez dugu denbora gehiago eztabaida luzatu dezakegu, askatasun osoz, eremu honetatik kanpora, eta beraz gure elkarteetatik, gure erakundeetatik, benetan deia egiten dugu, hildo hauetan lan egiten jarraitzeko, eta horrengo topaketarako helburu batzuk jartzeko. Eskerrik asko.